Tolosan 2023 kilometroan Euskal Herriko nekazarien sindikatua topatu dugu. Beraiek hartu dute kilometro hori eta lekukoa beraiek eman dute. Hementxe dugu Amelia Jauregi, eguerdion. Guardian. Gogotsu zaude korrikan parte hartzeko, iristear da? Bai, gogotsu, bestela ezin zen etorriko, eta bai, oso gustora. Beste bultzatatxo bat emateko gure euskara honi, eta gustora. Eta Euskal Herriko emakume baserritarren elkarteko kide bezala eta Euskal Herriko nekazarien sindikatuko kide bezala, nolatan erosi ez dute kilometro hau? Esan detena ez, gu ere, nekazarik etenik ez du euki Euskal Herriko behintzet euskerakin ez, hor eukide gure baserritan txokoratuta egondanene, eta guain indarra hartzen nahi danez, segi egingo diogu soka horri. Beraz, nekazariek ere euskararen alde eta emakumeen nekazari batez ere, ez da? Hori da, ez? Batez ere, jendea animatzen dan, baserritatik ere pixka bat ateratzeko eta euskaran alde ere segitzeko lehen bezala. Baserritan mantendu izan baita euskara, eta? Beti mantendu da, ez? Naiz da hor oztopo handik euki lehenago, zuek gaztek zate, baino, eta baserritan beti hortxe onda, hitz egiten, eta pena bat badaukeu baserritarrak, hitz asko, ez? Baserria bukatzen dijoneran, euskararen hitz asko, galtzen nahi die, eta horri ere, pixka bat hitz lehenauko hitz horiek eta ez, oain hitz asko entzuten die, hola belarrin min pixka bat ematen donak, eta hori ere pixka suspertu eta eusten diun horri ere. Beraz, zuen aldarrikapena baita ere, baserritarren mundu hortan dauden hitz tekniko horiek ere, mantendu eta ez galtzez, bertako hizkuntza hori. Hori da, ez, esate bateako, lana baserrian, era ezberdin eta egiten da, eta era ezberdin horrek, hizkuntza ere ikusten danez, aldatzen nahi da, ez? Eta, ikastolatan da pixka bat horri ere begiratzeko. Oso ondo, mila esker eta disfruta korrikaz. Eskerrik asko eta ondo jarraitu bukaera arte.